da ia saioa batzarrau akaburan zeroateko, berbe emongo deutzat Igone Etxebarria Zamailua Andreari, Labairuko zuzendariari. Eskerrik asko, Adolfo. Eta eskerrik asko dan hori, ona etorri zarien guzti hori, gure konbiteari erantzunez. Bueno, 130 lagun edo okidoguz bai estatut etorteko, gero badakigu ezintasunek eta ezinez sortzen direla, eta batzuk ez dire etorri, baina horregaz nahiko pozik egotekoa dala uste dut. Nire hitzaldiari ipini dotzet izenburue guk geurea. Eta Labairuen guruen ibilizarienok hori askotan entzungo zeuntzien gure Ander Manterola sanari. Nik areri kopia udotzet, ez dut nik asmau. Eta aleginduko naz, apurri garanduten segaitik aukeratu dodan hori ez da. Baina uste dut bere laburrean mamintzu edala esaldi hori, ze gauza asko ez dauz gure esku. Baina gauza batzuk gure esku dauz, eta gure esku dauzenak geuk egin behar duguz, guk geurea. Eta horrik ezin duguz delegau, eta euskeraren kontuen ondino gitxi hau. Honako 4 mezu dakarraz, ez da? Lehenengoa, dan hori eskerrak emotea, Labairu fundazioa babesten dozuelako. En primer lugar, agradecer a todas las personas que sostenéis Labairu con vuestra participación en la institución. El principal órgano de Labairu es esta asamblea, formada por los laguntzailes, y de la que se eligen las personas que formarán el Consejo Rector. Asamblea horretako kideen artean Bilboko eta Bizkaiko persona asko dagoz, gure gizartea ordezkatzen dabenak. Da horretariko asko persona izentauak izan dira, eta dira, gizarteko arlo askotan. Guretzat oso garrantzitsua da zuek horregotea. Gure babesa sarie, gure loturia gizarteagaz, sustarrak lurrean sakon sartuta egoteko. Eta aldi berean gure akulu ebe bai. Gaur hemen gagozanon artean, batzuk esarie laguntzaile edo sozio esaten duguna, ez da? Eta benetan konbitea egiten dutzuet gure sare honetako parte izan zaitezen, euskeria eta euskal kulturia zabaltzeko proiektu honetan gugaz bategin eta zeregin horretan laguntzeko. Bigarren mezua da aldaketa garaian, ziurgabetasunean bizi garela eta arlo guztietan ganera. Horretan dano bat gatozela esango neuke. Gurera etorrita, hizkuntza eta kultura kontuetan be, aldaketak bata bestearen atzetik datoz, eta egoera batera egokitu orduko beste bat jatorku ganera. Behin kulturtekotasuna, behin teknologiak, behin adimen artifiziala eta abar. Euskerea danetara eroan eta egokitu beharra dago, zetan esan ipez, arlo guztietara. Iraundagian gure badugu. Horretan bedanok bat gatoz. Baina bat egingo dut hemen, harineketa eta galapada horretan ez daigun oinarrizkoena aiztu. Vivimos una época de cambios rápidos, de incertidumbre a todos los niveles. También en los usos lingüísticos y los conceptos culturales, los cambios se producen muy rápido. Ahora mismo hemos oído a Leire la urgencia de no perder el tren de la tecnología si no queremos que el euskera desaparezca. Pero tampoco debemos olvidarnos del uso diario del euskera, ya que sin hablantes no hay lengua. Y la lengua no es solo lengua, no es solo unas palabras, es la identidad de la comunidad que la comparte. Egunotan entzundako esaldi bat jatortago gora, ez da? Guk ez dugu euskerea behar, beste hizkuntza baten bizi gintekez, baina euskereak gu behar gaitu, hiztunok behar gaitu. Guk euskaldunok erabilten ez badugu, hiztun barik ez dago hizkuntzarik. Eta hizkuntzea ez da berba batzuk edo beste batzuk esatea. Kasa, etxea, jauz edo meson berben artean aukeratzea baino gehiago da. Berba bakotxak ze komunidadegaz lotzen gaitu, ze sentimentu, ze emoziogaz lotzen gaitu. Horretan daukontua. Ala bardin deusku esatea
ama edo mama, kasu beterako. Aldaketa beharrezkoa dira, bai, zetan esan ipez, medio, bitarteko, erregistro barrietara egokitu beharra dago eta horretan gabiz danok beti. Baina euskerea ahominetan eta eguneroko bizimoduan espadara bilgu, hor geratuko da egin dugun alaginaren erakusgarri bakarrik. Labairura etorrita, urtea joan urtea etorri, 2027an 50 urte beteko duguz, erakunde moduan. El Icastaro de Verano de Derio y las primeras reuniones de los grupos étnicos comenzaron en 1970. La fundación de Labairu como tal fue en 1977. Por lo tanto, nos acercamos al 50 aniversario de la misma. Es una larga trayectoria con muchos frutos y resultados. En cada momento nos hemos ido adecuando a las necesidades de la sociedad y así hemos diversificado servicios, hemos producido diferentes tipos de productos dirigidos a diversos grupos de público objetivo, etc. De todo esto destacaría dos aspectos. Alde batetik, hanka beti lurrean direla jokatu izan dugu. Helburuetan luze, bitartekoetan apal, urrunera begira eta anderren esaldia erabiliz guk geurea. Guk geurea gure urreko euskerea batzen, jagoten eta zabaltzen. Guk geurea gure urreko kultura adierazpen handi eta txikiei erreparatuz, transmisioa ziurtatzeko pausuak emoten. Guk geurea geure neurrian beste batzukaz batera abiatu beharreko egitasmoetan. Guk geurea beti nondik gatozen eta zertarako ondo gogoratuta, amesetan galdugarik. Ze guk egiten espadogun okin behar dugu geurea. Hori da galdera. Eta holan heldu gara onaino. 500 argitalpenetik gorako emaitzagaz. 1000 grabazio orduko artxiboagaz. Beste 1000 liburu aldizkari argazki kartel eta liburuzkagaz. Holakoari gitxik emon izan dutzie baliorik sarritan. Orain arte. Ze orain digitalizazioa dator eta edukia behar dira eta nondik ikaseko dauba ostantzian adimen artifizialak. Beste alde batetik, 50 urteotan sare itzela osotu dugu Bizkaian. Gure eskoletatik, gure zerbitzuetatik, gure programetatik, gure laguntzaile saretik, 1000 lagunak igaro dira. Hemen gagozanetako gehienak eduki dugu erabateko edo besteko loturea Labairugaz. Eta Bizkaiko gizartean kate luzea sortu dugu. Beti gure hizkuntza eta kulturea loturatzat daukaguzala. Familia handi bat gara, eta familia moduan belaunaldiko transmisioa egin dugu, kate mailaz, kate maila. Eta ondasun eta ondare hori guztia, balioan ipini gora dugu hurrengo datosanentzat. Tenemos por delante 2 años de mucho trabajo para celebrar los logros de medio siglo de andadura y sentar las bases de lo que deberá ser Labairu los siguientes 10-15 años. Para seguir siendo referente en euskera, con especialidad en vizcaíno y en patrimonio cultural. Gure gizarte sarea gaztetu beharra daukagu, laguntzaile barri gazteak gure ganatu gure doguz. Erreleboa ziurtau behar da, hori da beste egiteko bat. Hurrengo urteetan erakundeak gidatuko daben personei Labairu indartzu eta osasuntzua itxi behar deutzegu, etorkizunean aurrera egiteko egitasmoak bideratuta. Ilusioz beteriko egitasmo ederrak helburutzat daukiezala. Erreferentzia izaten jarraitu euskeran, bizkaieran batez be, eta ondarean orain arteko moduan. Beste alde batetik, orain arte egindakoa, akulu eta auspo bihurtu gura doguz hurrengo urteetarako. Eta oinarri eta egitura sendoak finkatu behar doguz Labairuren hurrengo 10-15 urteetarako.
ez da ezer barririk, orain arteko ibilbidea be zutabe horreitan oinarritu da. Baina hemendik urte bira, Labairu eguneratu eta indartua gizarteratuko dugu. Labairu barristua aurkeztu gure dugu. 50 urteko gazte heldu bat balitz moduan. Aurreko lorpenak erakutsi eta hurrengo urteetarako erronkei neurria hartuta. Eta azkenengo idea da, danok batera jokatu behar dugula. Ez dut ezer barririk asmauko, danok batera eta elkarregaz egin behar dugula arraumenean esaten badot. Beharginak, zuzendaritza, artezkaritza, laguntzaileak, erakundeak, herritarrak, indarrak batuz baino ez dugu aurrera egingo. Euskereak behar gaitu, arlo guztietan behar gaitu. Euskereagaz batera beste ezaugarri eta osagai asko doazelako. Gure komunidadea, gure identidadea, gure nortasuna. Guk geurea, bakotsak bere alegina egin behar dugu, bakotsak berari jagokon erantzukizun parteari erantzunez. Cada vez más es necesaria la colaboración y la suma de fuerzas entre todos los agentes. Cada uno y cada una, en su ámbito de responsabilidad, deberá actuar de forma responsable. Labairutik, labairuren misioa, labairu sortu zanean, euskal hizkuntza eta kultura jagon eta zabaltzea izan da sortu zanik eta gehiago. Eta gaur egun be indarrean dagoela sinistuta gagoz. Gizarteak labairu moduko erakunden behar izana dauka, eta labairuk Bizkaian zer esan eta zer egin garrantzitsua daukala sinistuta gauz. Gure aldetik aldan guztia ipiniko dugu erronka horretan gure ekarpena egiten jarraitzeko. Gure identidadea, gure komunidadearen nortasuna ikertzen eta transmititzen jarraitzeko gizarte barriari egokituta. Hori bai, danon artean, alkarregaz eta danok norabide berean arraunean eginaz izango da. Besterik ez, eskerrik asko.